Miren jaio nahi, eta bueno, arte kritikaria nahi, eta bueno, bulegoa zenbaki bariken egiten dut lan, gaur egun, bueno, 2010-etik. Zuen gonbidapena jason nauenean izan zen, ba, bueno, nire saioa kritika idazkeran eta saiakeraren inguruan egitea, ezta? Eta orduan lehenen burura etorriatan lehenengo gauza zen hiru hitzen hoien aurrean edo nire burua zelan jartzen nintzen edo. Eta bueno, kritika arlo bata edo, bai, bueno, nik nire burua kritika deitzat edo dot. Gero idazkera esango neuke ba, praktika badala, ezta? Eta bestetik saiakera berba bera asko gustatzen jat, ze bai genero, literatur genero esateaz aparte baduka, bueno, askoz be zentsun, askoz be zabalagoa dauka, ezta? Saiakerak. Bada, bueno, eta azken baten saiakera egitea ba, arte munduan, ezta? Eta edo zein momentutan egunaro egiten dugun zeo zer da. Eta bueno, hori dela eta bueno, olako azpititulo bat jarren utzan proposamenari gazteleraz ahora que ya había encontrado una postura cómoda para escribir, eta bueno, izenburu erdi ironiko horregaz edo nire asmoa zan, ba, bueno, gauza ezberdin ba, ez dakite, batu, alde batetik arte, bueno, idazkera eta arte kritika zelan aldatu den azken urteetan aztertu, bestetik gaur egun idazkera, edo zer da idazkera gaur egun, ez da, kontun hartuta gaur egun asko idazten dugula danok, ez da, egunaro, eta egunaro be asko irakurtzen dugula, horre idatzi eta irakurketa guzti horiek tartekatuta eta dagoz denpora guztian eta zatikatuta. Eta, bueno, bai horre gauzak izan dira apur bat nik buruan ekarri dodazanak, baina, bueno, planteatu dodana izan da testu batzuk guztion artean irakurtzea, testu horiek atal ezberdinetan edo antolatu dodaz, batzuk arte kritikari buruzkoak dira, teoria kritikoari buruzkoak edo teoria kritikoa dira, beste batzuk idazkerari berari buruz hitz egiten dabe, ofizio moduan edo teknika moduan, konposizioa zer dan, eta bueno, momentu honetan horretan gagoz, ezta? Pelikularen bat ikusteko gara, eta bueno,